Kazetaguneko lagunak gaurko bideoan kazetagunean nola eman gaitezkeen alta ikusiko dugu, eskaintzen dizkiguten zerbitzuez gozatu ahal izateko. Besterik gabe, has gaitezen. Lehenengo eta behin kazetagunearen web orrira sartuko gara. irubebikoitz.kazetagunea.eus idatziko dugu, behin bertan gaudela, goian eskuinaldean nire kontua sakatuko dugu. Hemen bi aukera dauzkagu, hasi saioa eta erregistratzea. Oraindik gure konturik ez dugunez, erregistratu aukeratuko dugu. Horri honetara eramango gaitu eta bertan 3 urrats errazekin gure kontua sortuta izango dugu. Lehenengo urratsean gure erabiltzaile datuak jarri beharko ditugu. Nortasun agiria, izena, lehen abizena, bigarrena eta pasahitz bat. Pasahitza 2 aldiz jarri beharko dugu eta gogoratu gure pasahitzak ezaugarri batzuk bete beharko dituela. Kasu honetan, 9 eta 16 karaktere artean izan beharko ditu, gutxienez letra bat eta zenbaki bat izan behar ditu, eta ezin izango du karaktere berezirik izan. Izartxoak dituzten laukitxoak nahita ez bete behar direla ere gogoratu. Behin dena beteta daukagunean, hurrengoa klik egingo du. Bigarren urratsera igaroko gara, hemen gure datu pertsonalekin beteko ditugu eremuak. Posta elektronikoa, helbidea, jaiotze data, dena beteta daukagunean, hurrengoa klik egingo dugu. 3. urratsean prozesua amaituko dugu, baina lehenik falta zaizkigun eremuak beteko ditugu. Hemen, kazetagunean nola ezagutu dugun aukeratuko dugu. Horretarako eremu hau zabaldu eta hainbat aukera ditugula ikusiko dugu. Ikastaroei eta hitzaldiei buruzko berri guztiak jasotzeko, laukitxo hau markatuko dugu. Eta egiaztapen testua idatziko dugu. Argazkia oso argia ez baldin bada, gezi hauek erabiliz argazkia aldatuko dugu. Azkenik laukitxo hau klikatuko dugu non ematen ditugun datuak egiazkoak direla eta kazetagunearen araudiaren baldintzak irakurri eta onartzen ditugun. Araudia irakurri nahi izan ez gero, hemen klikatu dezakegu. Guztia beteta eta onartuta daukagunean amaitzeko botoi berdeari emango dugu. Eta gure kontua sortuta izango genuke. Orain gure kontua sortuta daukagula saioa nola hasi ikusiko dugu. Horretarako nire kontua aukeratuko dugu eta oraingoan hasi saioa aukeratuko dugu. Gure erabiltzailea eta pasahitza sartuko ditugu eta botoi urdinari emango diogu. Datuak zuzenak badira, saioa hasita izango dugu. Ze gertatzen da pasahitza gogoratzen ez badugu? Ez kezkatu, pasahitza ahaztu duzu botoian klik egingo dugu eta datu hauek beteko ditugu. Gure nortasun agiriaren zenbakia eta egiaztapen testua beteta ditugunean onartu botoia sakatuko dugu. Laster mezu elektroniko bat jasoko dugu gure helbide elektroniko pertsonalean, gure sarbide datuekin. Eta hau da guztia. Gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut botoiari ematea eta gure kanalean harpidetzea trikimailu teknologiko guztien berri izateko. Eskerrik asko eta hurrengora arte.